Kondairak dio, Euskal Herrian iratxo magiko bat bizi dela. Argitxo duela izena eta euskara haizea bezala zabaltzen duela baso eta kaleetatik. Eitu hemen, ni hor atzeko baserrian jaio nintzen, eta guri amak beti euskeraz egiten euskun eta euskeraz ikasi dugu. Baina gero, joan ginenean herrire eta Bilbora eta konturatu ginen, gero eta euskara gitxiago egiten dela, eta hemen herrien, pentsatu gendun, gure amak irakatzitako hizkuntza, euskeria, ez dugula galdu behar eta indartu behar dugula. Eta horretarako laguna handi bat topatzen duen. Eta laguna handi hori bagizu nordan? Argitxo iratxoa da. Eta argitxo iratxoa hemen Arundoko mendian hor basoan bizidan iratxo gure laguna da. Eta zer egiten dugu iratxok? Han egoten da umeekaz eskolan euskeraz berba egiten, eta gero arrastien etxera bueltan onmeti pasetan da, eta hemen egoten da koplatan, gure piztiekaz, txakurrekaz eta ardiekaz eta berbaz. Eta holan pentsatu dugu, gure hizkuntza, gure ama hizkuntza betiko geratuko dela, eta umeak ikasiko da benez, horrela hurrengo belaunaldietan hemen geratuko dela. Euskara bultzatzeko milaka alegin, Zoriondua fera hontan ibiltzen dena fin, opariak jolasak ta kantuak egin, lanean gauta egun urtez urte berdin. Gure ama hizkuntza inoiz galdu ez dadin, gure ama hizkuntza inoiz galdu ez dadin. Ortosan presente egon arren, akortanaz batez be abendu partean Euskaren egunean buelta horretan torten sala, esari akortan 5 edo 4 urteko gelan, bentanatik sartu zanean. Sorpresa kriston sorpresa da. Batzuk triste, bai gero beti azten ginen, ze posik argitzoaz. Batzuk hasieran bildurre bai, en plan. Nor da? Susto gaitik hori nor da. Bai, gero ondo. Ilusina baita, eta kortanaz baita zorion duten eskuelako euskera zeitearren, eta... Eta karten esku zen opariek, estutxeak eta... Eta kanteu. Eta beti izan jai moduko bat. Bai, hori, dana batera kanteu, dantza... Eta patioetan da ibintez horiela kanta, eta... Vale. Neri deitzen didate argitxo iratxoa, eskuan kriseilua, buruan txanoa, txiki txikia naiz ni mendiko magoa, leize zuloa utzi dairira noa. Euskarak badu historia handia, Euskarak badu itzala, baina ez dabil egoera honean, ta hori ez da normala. Nondik gatozen ta nortzuk garen, ahaztu egin dugu ala, aurrera egin denok batera, hortan utziaz azala, euskara goza izango balitz, azken arnasa bezala, azken arnasa bezala. Hemen, argitxoa etorri izan urtetariko baten, gogoratzen dut, beko maietan hor eskolan izan zala, eta kanpoko patiotik, halako batean, umeak, alfombran, jesarrita egon zirela, tok-tok-tok, mediatian, salto bat eginez, ikaragarrizko argitxo
forma fisikoan, salto bat, eta handik agertu zanean, beba izakutsu bategaz, eta Argitxo benetakoa izan da, umeak gauza bera egin hemen. Atzera saltu bet, ikaragarrizko aurpegia, eta hormagaz lotuta gelditu ziren, aparizioa. Magikoa izan arren, urteko momentu batean, errealitatean bihurtu zen, eta bihurtzen zen. Nor zen garai hartan, eta gaur egun be, euskeraz manejatzen zen pertsonaik honetarikoa, Argitxo. Argitxo eta euskera eta Argitxo gauza bia lotuta egon ziren hainbat urtetan eskola honetan. Orduan agertzen zanean, esan bakarrik agertu pertsonai magiko bat, baina gutariko bat zala, ezta? Gure munduko pertsonai bitzia eta euskeraz aritzen zen. Goiz argi baten jaio egin nintzen, ta Argitxo dut izena. Euskal hizkuntzan bota nuen nik, hitzen artean lehena. Eta orduztik asko ibili naiz, Euskal Herrian barrena. Euskaragatik ta euskararentzat eman ez nuen onena, ta merezi izan du pena.